Kaixo, nola batziko zenuke ekuazio hau? Hemen daukagun espresioa halakoa da. Faktoraketa bat berdin 0. Modu hontako espresioa daukagunean, ebazteko prozedura ondoko hau izango da. Berdindu faktore bakoitza berdin 0. Berdin 0, berdin 0. Modu honetan, 3 ekuazio sortuko dira, ekuazio horiek ebatzita, sortzen diren soluzioak, ekuazio honen soluzioak dira. Adibide honetan, lehenengo urratsa. 3 ekuazio sortuko ditugu. 3x karratu, ken bederatzi lehenengo faktoria, berdin 0, hori bat. Erro x, ken bieren berdin 0, bigarren ekuazioa, 2x berriru, ken sortzi x, berdin 0. Bigarren urratsa ekuazio bakoitza bere aldetik ebatzeko dugu, izendatuko ditugu, lehenengo, bigarren eta hirugarren ekuazio bezala, lehenengo ekuazioa ebazteko prozedura izango da x karratu askatu, beste atalean geratuko zen bederatzi zati 3. Hau da, 3 soluzioak, bat, erro 3, positiboa, bestea, minus erro 3, balio negatibo bat. Bigarren ekuazioa ebazteko orduan, erro x askatuko genuke, berdin bieren, beraz, x bieren karratu da. Lau behatziren, hirugarren soluzio izango zen. Eta azken ekuazioa, 2x kuboken sortzi x berdin 0. Hirugarren mailako ekuazioa bada ere, badaukagu ebazteko prozedura bat. Har dezakegu hemen daukagun espresio polinomikoa eta faktorizatu. 2x faktore komunatea dugu, x karratuken lau geratuko zen, faktorizatzen jarraitzen badugu, 2x bider x ken bi, bider x gehi bi espresioa geratuko zen. Espresio hori berdin 0 baldin bada, halako ekuazio honen soluzioak, faktorez faktore, ondorengo hauek izango ziren. Soluzio bat, ix berdin 0 izatetik atako da, hau da. X berdin 0, da soluzio bat. Bigarren soluzioa, x ken bi berdin 0 ekuazioa ebatzita. Lortuko genuke, hau da, x berdin bi. Eta hirugarren soluzioa, x gehi bi berdin 0 ebatzita lortuko genuke. Hau da, x berdin minus bi. Beraz, zenbat soluzio dauka ekuazio honek. Topatu ditugun bi hauek, bat, bi, hemen topatu dugun hau, hirugarrena, eta ekuazio honen soluzioak x lau, x bost eta x sei. Horiek dira. Laugarrena, bosgarrena eta seigarrena. Beraz, 6 soluzio. Eta halako ekuazio bat baldin badaukagu, nola batzeko genuke? Hasiera batean, ematen du ez duela erlaziorik aurreko ereduarekin, baina bai duela. Espresio polinomiko hau faktorizatzea lortzen badugu, faktoraketa bat berdin 0 izango dugu planteatuta. Eta nola faktorizatu laugarren mailako polinomio bat? Gogoratu, polinomio bat faktorizatzeko 4 metodo ikasi ditugula. Bat, faktore komun ateratzea. 2, biderkaketa bereziak aurkitzea. 3, Ruffiniren metodoa eta 4, bigarren mailako polinomio bat daukagunean, bigarren mailako polinomio berdin 0
ekuazioa ebatzi. Ekuazio honetan dagoen polinomio ikusita, faktore komuna ateratzen hasiko gara, eta ondoren Ruffiniren metodoa aplikatuko dugu. Ikusten dugu batuai guztietan 3x faktoreak hartzen dela, orduan 3x faktore bezala, faktore komuna bezala atako dugu. Geratzen den 3. mailako polinomioa faktorizatzeko, Ruffiniren metodoa aplikatuta, -1 erro bikoitza lortzen dugu, eta faktorizatu gabe 2x gehi 3 faktore geratzen zaigu. Beraz, polinomioaren faktoraketa ondorengoa da. X ken bat, x gehi bat, karratu, bider 2x gehi 3. Beraz, polinomio honen faktorizazio osoa, hauxe da, 3x bider x gehi bat karratu, bider 2x gehi 3. Ekuazioa bezala, berdin 0 geneukan, eta ekuazioa nola ebazten da, lehenengo faktoria berdin 0, bigarren faktoria berdin 0, eta hirugarren faktoria berdin 0, ekuazio horiek ebatzita. Lehenengo ekuaziontatik, lehenengo soluzioa lortzen dugu, 0 soluzioa. Bigarren ekuazio hontatik, soluzio bat lortzen dugu, erro bikoitzia den -1 balioa. Eta beste ekuazio hontatik, beste soluzio bat lortzen dugu, hau zen bigarrena, eta hau azkena, -3 zati bi. Orduan, 3 soluzio. Ekuazio honek 3 soluzio ditu. Bat bikoitza. Hau da soluzio bikoitza. Orain zure txanda, ebatzi bi ekuazio hauek.